Jauna, Erromatik mezua ailegatu da. Erromatik? Mm-hmm. Eta zer dio, Tozino? Jauna, papa izendatua izan zarela. Neia inkoa? Nola da posible hori? Ezagutu nahi baduzue historia. Etorri zaitezte kordoi etxera Gasteiza. Bai, hemen duela 500 urte izan ginen Adriano eta bere bufoia Tozino. Ai. Neia inkoa? Duela 500 urte, jauna. 500 urte. 500 urte, eh?